Txikitatik amak hori oso argi eukizun euskera ikasi behar nuela, eta hasi nintzen auzokide batekin klase partikularrak ematen, eta gero nola udaro ere bai, denbora librea geneukanez, beti ikastaroren bat euskaltegian hasi ginen, hori ja 16 urtekin, eta gero udaro guten nintzen euskaltegira. Aurten nire papera izango da aho bizia. Gehien kostatzen zaidana da bikotekidearekin euskeraz hitz egitea. Gure harremana beti danek izan da erderaz eta asko kostatzen zait, eta berak euskaltegian dabil, eta erronka importanteena aurten izango da hori. Eta nire burua jartzen dut adibide bezala, niri ere kostatu zait pila, baina pizkanaka aurrera zoaz, eta ere oso polita da bidea, eta hori animatzeko eta denon artean bizi mantentzeko eta indartzeko hizkuntza eta kultura.